Kaixo guztioi, gaur Lapikoan programan bizitzen ari garen salbuespen egoera honetan erabilgarria den errezeta bat egiten ikasiko dugu. Erositako jogurt bat erabilita etxeko jogurta egingo dugu. Modu honetan, jogurt gozo-gozoa lortzeaz gain, askoz ere jogurt kopuru handiagoa lortuko dugu merkatura joan barik. Eta horretarako, urrengo osagaiak behar ditugu. 100 gramo esne kontzentratu, esne litro bat, eta erositako jogurt bat. Lehen eta behin, esne kontzentratua erabiliko dugu. Katilu batean, 100 gramo esne kontzentratu isuriko ditugu. Katilu berean, jogurta gehituko dugu. Eta dana ondo irabiatuko dugu nahaste homogeneo bat lortu arte. Orain, esnea berotzeko ordua heldu da. Esnea lapiko batean sartu eta suan jarriko dugu. Pixkanaka berotzen joango da, eta esnea gutxi gora bera 70 gradura heldu arte txoingo dugu. Esnea 70 graduko temperaturara heltzean, esne pixka bat lehen egindako nahastera gehituko dugu. Eta berriro, nahastea ondo irabiatu. Gainerako esnea ontzi handiago batean sartuko dugu, eta egindako nahastea ere gehituko dugu. Orain, ondo irabiatu. Nahaste homogeneo bat lortu dugunean, ontziari estalkia jarriko diogu. Eta ontzia manta baten barruan jarriko dugu. Orain labea 50 gradutara aurre berotu behar dugu. Behin temperatura 50 gradutara helduta, labea itzaliko dugu. Oso garrantzitsua da ontzia sartu aurretik labea itzaltzea. Labean geratuko den beroarekin egingo da jogurta. Labean 10 eta 12 orduren artean egon behar da. Orduan gomendagarria da horretarako gaua erabiltzea. Behin denbora hori pasata, jogurta prest egongo da. Hozkailuan ostu, ontzi batean sartu eta kontsumitzeko prest badago. Gozatu, zaindu zaitezte eta gogoratu, etxean geratu.